Kaixo, Ainoa, zelan zauz? Egunon, hemen gauza be elkarrizketatxo bat egiten. Bueno, zu ikastetxeko ama zara aurkeztuko zara, mesedez? Bai. A ber, ni ikastetxe honetan bi ume ditut, urte bateko eta 5 urteko umea. Hasi baino lehen gauzatxo bat. A ber, ni euskara dakit, baina zailtasuna dekot be bai hitz egitea apur bat, orduen ahalik eta hoberen egingo dut. Nahi dozunean? Bueno, 2017-2018 ikasturtean, Izan, zure lehenengo semea, ekarri zendun ikastetxe honetara, urte bateko gelara. Zergaitik aukeratu gintuzu momentu horretan? A ber, ni esenarretan ni ez gara Durangokoak, orduen ez genituen Durangoko eskolak ezagutzen. Baina ni ikastetxe honetan bi iloba dauzkat, 13 eta 17 urtekoak. Orduen, euren evoluzioa ikusteakoan, gero iritzi onak geneuzkan eskolako ikastetxe honetaz, orduen alde horretatik horregatik aukeratu genu. Gero bai etorri ginen instalazioak eta hori ikusten, eta gustatu zitzaizkiko eta ona ekarri genituen. Bueno, momentu horretan, erabateko metodologia izan gendun. Gaur egun, iturri askotatik jasotako ezagutzen ondorioz, gure egiteko era ere aldatu dugu. Umeak bere interesateak abiatuta eta era azke batean ikasten dute. Gaur Enzo, zure bigarren semea, urte bateko gelara ekarri dozu. Aldaketa hauek bizi izan dozuz. Zer aldaketa ikusi dozu ikasgeletan, materialetan, egiteko eran, hau da metodologian, edo irakaslearen rolean? A ber, nik ikusi dodana da, ointxe gelak asko handiagoa direla, lehen bi gela sana ointxe bat da, apurtu duzue horma bat edo, eta espazioak asko handiagoa dira. Gero, materialak, igual apur bat gutxi hau daukazu, azkenien egon basari desinfektatzen eta nik uste dut hobe dela gutxiago eukitea, baina joateko aldatzen. Eta irakasleari buruz hitz egiten badugu, ni bai esan behar nuke konfinamenduaren ostetik, irailan hasi zineten berriro, bildurra neukan ez, aber zelan egongo zineten zuek. Azkenien beti esaten da distantzia mantendu, baina ume bat behar deu besarkada, behar deu musu bat, behar deu hori, jausten bada altzatzea eta dana, ez? Eta orlo horretan egon zarie primeran, besarkadak emoten dozue, behar dutenean, musua maskarillagaz, orduan hori positiboki baloratzen da. Onurarik ikusi dozu aldaketa honetan? Bai, gela zitze egiten, ez? Azkenien, gela berean txoko ezberdinak daukate. Orduen, ume bakoitza, depende ze egoera dagoen, berak aukeratu aldeut nahi dagoen txokoa. Enzoren gelan, urte bateko gela dana, lasaitasuna nahi badeu, daukate hor koltsoneta batzuk, lasai egoteko edo liburuak hartzeko edo jolasteko. Mugitzen direz gela batean, baina diferente txokoetan azkenien aldutera aukeratu nahi duten eurek. Bueno, zer aipatuko zenuke San Jose ikastetxeak daukan, San Jose ikastetxeari buruz zer aipatuko zenuke? A ber, nik ikusten dut ikastetxe bastante familiarra dela, ez? Orduen, irakasleekin cerkania, ez dakitzen esaten, Hurbiltasuna daukazula, eta edozein arazo agertzen bada, beti soziela prez hori soluzionatzeko. Eta azkenik, Aino, zer esango zenioke gurera etorri nahi duen familia berri bati? A ber, zure seme-alaba nahi duzuna ekarri ikastetxe batera, beti agertzen direz dudak, ez da? Azkenien nonde egongo baden, ikastetxena bada, zelan moldatuko daumie. Nire esperientzia positibo da, bi ume dauzkat hemen, eta tranquileko ekartzeko. Irakasleak super, kariñosos edo ez dakit zelan, direzen, eta lasai etortzeko ondo egongo diela. Rekomendazion 100%, vamos. Bueno, Ainoa, eskerrik asko, zure denbora guri emateagaitik. Venga, mi esker, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.